Egia esan, guk irakurketa egiten dugunean bai 86an sortu zen alderdian eta hasierako kongresu edo biltzar nagusiaretan, sortze biltzar nagusiaretan eginiko printzipioetan oinarrituta ikusten duguna da bueno, koherentzia oso jokatzen dugula, dudik gabe bueno, aukerak ematen ari gehala gehiengo sozial bat eman dadin subirautzaren alde, giza eskubideen alde baita, eta zentzu horretan uste dugu bueno, erabakiak hartu behar diala taktikoki edo modu baten oztatu jokatzeko beti ere hori bermatu dadin. Ikusten ari gara, benetan orain ematen diala kondizionante batzuk akordioiek posibilitatu daite zen, eta zentzu horretan uste duguna da gure aportazioa garrantzitsua izateaz gain bermatu zuelako pausa hasierako pauso horiek eman zitezen, uste dugu momentu honetan ere oraindik bide asko dagoela egiteko normalizazio prozesu oso batera heldu gaitezen, eta bide horretan Eusko Alkartasunak bere papera jokatzen du eta jokatuko du, eta zentzu horretan bai da egia 2009an esparkatu etapa aretan eman zen edo urte haietan eman zen etapa gainditua dagoela, beste modu batean jokatzen ari gela, baina argi daukaguna da Eusko Alkartasunak orduan egin zituen apustuak eta lehenengo biltzar nagusian jarri zituen helburuak, oda Euskal Herri subirau bat eta estatu bat izatea Europan, bertan dagoela helburu bezala, eta nik uste pausoak ematen ari gala hori errealitateat bihurtu da dena.